Tokiko garapen ekonomikorako politikek azken hamarkadetan izan duten bilakaerari erreparatuz gero, laster ikusiko dugu lurralde azpiegiturek funtsezko eginkizuna izan dutela beti. Hasi diru-laguntza zuzenetan oinarritutako politika vertikaletatik eta politika horizontalagoetaraino. Hala ere, azpiegitura terminoa hainbat kontzepturi aplikatu ahal zaio. Beraz, nolabait sistematizatu edo zehaztu egin beharko dugu termino hori, azterketa hobeto bideratzeko. Hasteko, lurralde azpiegituretan honako bereizketak egin ohi dira. Alde batetik, azpiegitura fisikoak edo hard azpiegiturak ditugu. Garraioa, energia, lurzorua eta abarrekin lotuak. Beste alde batetik, erakunde mailako azpiegiturak ditugu, soft azpiegiturak. Gobernantza, hezkuntza, ikerketa, finantzazioa, teknologi parkeak eta abar izan aldiren moduan. Eta azkenik, berdeak edo azpiegitura ekologikoak, green azpiegiturak ditugu. Azpiegitura kontzeptuak hainbat adiera dituenez, lan egiterakoan garapen ekonomikorako benetan esanguratsuak direnak aztertuko ditugu. Jakina, ia azpiegitura guztiak dira esanguratsuak garapen ekonomikorako, baina bistakoa denez, pisu handienekoak aukeratu behar dira. Garrantzitsuak diren azpiegiturak lurralde bakoitzeko baldintzen eta aukeren menpe daude. Esate baterako, bazterreko eskualdeetan garraio azpiegiturak funtsezko faktore estrategikoa izan daitezke, tokiko eta eskualdeko garapen ekonomikorako. Beste alde batetik, hirigunetatik hurbil dauden tokietan aldiz, garrantzi txikiagoa dute. Oro har, gurea bezalako ingurune garatuetan, honako hauek izaten dira garapen ekonomikorako azpiegitura garrantzitsuenak. Energia, garraioak eta IKT azpiegiturak, espazio eta teknologia azpiegiturak, eta prestakuntza tekniko edo teknologikorako azpiegiturak. Gainera, hirigune hiritarretan edo erdi hiritarretan garrantzi berezia izan dezakete hiri lurzoru industrialaren kudeaketak. Azterketa abstraktu edo teorikoak alde batera utzita, benetan antzeman diren aukera edo defizit ezberdinen beharretan oinarritutako azterketa egin behar dugu. Adibidez, egitura baldintza antzekoetan, posible da herrialde batek IKT azpiegitura inbertsioi lehentasuna eman behar izatea. Eta berriz, egitura sozioekonomiko antzekoa duen beste herrialde batek garraio azpiegituri eman behar izatea. Aurreko herrialdeak azpiegitura hau ezarrita du eta. Azterketa sakon batean, lehen aipaturiko hard azpiegiturekin batera, soft azpiegiturak ere pisu handi hartu behar dute. Harreman sozial eta pertsonaletan oinarrituta, tokiko estrategia ekonomikoetan garrantzi handia dutelako, herrialdearen kapital soziala bultzatzeko eta lurraldeko garapen politikak aurrera eramateko. Azkenik, azpiegitura berde edo ekologikoek ingurumena gehiago izorratu den herrialdetan balio ekonomiko oso garrantzitsua izan dezakete. Nabarmena dela pentsa badaiteke ere, kontutan izan behar da azpiegitura politikak herrialde bakoitzeko ezaugarri ezberdinetara egokitu behar ditugula. Horretarako, helburu estrategikoak betetzea ahalbidetzeko ahal den neurrian, bottom-up metodologian oinarritutako prozesu estrategikoak erabiltzea gomendatzen da. Azpiegiturak herrialde bateko politika ekonomikoak garatzeko elementu instrumental bat bezala ikusten baditugu, kontutan izan behar dugu azpiegitura hauek ezin direla bere kabuz justifikatu. Askotan, komunikabideek esandakoak dakartzan ondorio positiboei balio handiegia ematen diegu, baita ere hauen ondorio politikoei. Ezinbestekoa da beraz, agintariek proposaturiko azpiegituren azterketa eta baliostatzea seriotasun osoz egitea. Azpiegiturak garapen ekonomikorako garrantzi handiko tresnak baitira. Azpiegituren ondorio ekonomikoak askotan ez dira ondo aztertzen. Guk, neurketari garrantzi handia ematen diogu, nahiz eta ondorio ekonomiko hauek ez izan zehazteko eta zenbatzeko errazak. Zentzu horretan, azpiegitura ekonomikoen azterketan, inbertsio estrategikoen berezitasuna, hau da, toki eta momentuarekiko duten egokitasuna sakonki aztertzea, ezinbestekoa da herrialdeko beharrak beteko direla bermatzeko eta beharrezkoak ez diren edo neurriz kanpoko inbertsioak saihesteko. Askotan, beste herrialde batzuetan ezarritako azpiegiturak imitatzeko edo gobernu zentraletik ezarritako diseinu teorikoak bat ere egokitu gabe martxan jartzeko okerreko estrategiak jarraitzen dira. Jakina, eskualdeko azpiegitura proiektuek baliostatze eta lehentasun irizpideak bete behar dituzte. Ez da nahikoa lurraldearen beharrak zehazterekin. Proiekturekin lotu nahi diren ondorio ekonomiko positiboak zerrendatzarekin batera, ezinbestekoa da, hasteko, orain arte behar hauek bete ez izanaren zergatia jakin behar dugu. Egiturazko arazorik balego identifikatzeko eta behar diren neurriak hartzeko. Gero, zuzeneko eta zeharkako kostuen azterketa burutu behar dugu, ingurunean duten eragina kontutan hartuta. Eta azkenik, beste aukera ezberdinen azterketa burutu behar dugu. Bukatzeko, dena den, ohiko inbertsio desegokiak edo gehiegizko kostuak saihesteko, tokiko agenteen partaidetza zuzena eta etengabea ezinbestekoa da. Askotan, agintari politikoek pentsatutako azpiegitura proiektuak
porrot bihurtzen dira partaidetza zabalduta konponduko edo behintzat identifikatuko ziren arazoen ondorioz.